Bueno, kaixo, gaur urriak 19, Champion Festa antolatu berri dugu, hemen Plaza Zarrean. Eta ikusten zuen bezala, festa pixkat kaleratu nahi izan dugu eta gaztetu, eta hortan datza gaurko festa. Eta aurtengo hontan, esan bezala, plaza aldatu dugu, Berdura plazatik Plaza Zarrera ekarri dugu. Dauzkau food truck ezberdina, baten daukau janaria, ontxo hamburguesak eta ontxo kroketak. Gero beste gune baten daukagu edaria, zerbeza eta ura, kubo zerbezak edo zuritoa. Eta azkenik dena girotzeko musika eta zuzeneko talde bat 8:30 Blue Mood izeneko jazz taldea. Festa honen helburua da hurrengo urtetan ere jarraitzea eta indartzea mikologia gazteengan indar hartu dezan eta nolabait festa hau gazteei ere gerturatzeko asmoz.